B mailara pasako gara. B maila, B maila, B maila. Eta bertsoak. Bertxotan aipamen berezia, Izadi Furundarena, aurpegia. Izadi. Kamara bai, baina mikroa ere hortxe daukagu, ez? Ai ama. Zorionak, Izadi. Eta bigarren aipamen saria bertxotan, 4 emakume ezberdin, Katalin Zurutuza. Argazkia eta mikrofonoa. Honek... Eta bertxotan bigarren saria, Amets Zubizarreta. Zakur ala 8. Zorionak Amets, argazkitxo bat, irrifarre bat. Osondo. Zorionak. Eta lehenengo saria bertxotan, denborari begira, Maren Iturriotz. Zorionak, Maren. Argazkitxoa, Maren. Denborari begira zaude, zu, bai, ala ez. Ni mikroari begira, norbait animatzen den, ez? Ai. Eskerrik asko zuri. Eta poesia atalera pasako gara, bai? Bi aipamen berezi. Itxarotearen edertasuna. Uxue Arratibel. Txalo bero bat. Ederra da itxarotea, Baina trenari itxarotea ez da? Horri ez. Zer itxarotea da ederra? Hola, pistaren bat emango diguzu? Irakurri barko zuen. Ai, irakurri barko dugu. Hori seguru. Eta poesian, aipamen sari berezia, Helene González, nire sustraiak Aitona eta Mona. Helene, ez zuetzaren, Ai, Helene ez da etorri zepena. Bueno, eskerrik asko. Eskerrak Helenek lagun honak dituen bere saria jasotzeko, Ederkita poesian bigarren saria, Hegaldaka Katalin Zurutuza. Txalo bero bat. Eta orain bai, nei Katalinek lehen esan dit, adostu dugu eta hitzartu dugu, hemen Patrikatik atera duen papertxo zoragarri hori irakurriko duela. Zati bat, nahi duzuna. Gu hemen txe. Bilatuko dut familia gaztu sanoa, nondik anirekide. Agian, haiek ere ezberduten modu batean daude, eurenak ez diren egalako zaio. Agian, noraetan dabiltzen batzuetan. Eta adibidez da, zelatak agatzen ezberdeko egiten dira. Altuan motinetuak bihareko dira. Lasaieko, egunateak edo ikasiko gara. Airean aizabiden edo bakaziorik formazio batean dira. Eta autoan, bakamulearen gaudizara, ondoak egiten dira. Elkarrekin politako ibaiak zela. Ez dugu goiago galderiko nukago eguia elkar, ez bateko delegatazioen berezia. Agian, egazuak noraezen hori berantziak edagoa. Pero agian gauzatu gara, komizatuaren dezirren uniteko egazu zara. Egun ematean, agian, egun guztiak egazatuko ditu. Eta autoak, ez lehiotuko dira. Zoragarria, txalo bero bat.
Ongi, ainguratua, txalo bero bat, Aiora. Aiora, animatuko altzara? Bai, hoxe, ederki. Argazkia. Eta, bueno, mikrorik gabe, baino ahotsa aterako duzu, ezta? Venga, aurrera. Botadu zaingura horitzapenen ozeanera. Ez dut mugitu nahi, ez dut joan nahi. Botadu zaingura ozeanera. Erregutu diot, hospitazio eternean jardabilen erlojuan, ez jarraitzeko, geratzeko, pausatzeko, behingo. Geratzeko, pausatzeko, betirako, zikzak. Ez, oioaren urina galdu dira, oi hartzenik ez den ozeanera. Lotu dut aingura, ez dut joan, ez dut askatu, lotu dut aingura itxasotik. Eztarriko prografioa bezain estu, lotu dut. Olatuek, aurrera eraman ez mazatean. Praktu. Han ikusi ditut igeriak, paperez kontziak, kometa utxiak, amonaren kontua, amaren kantua, hartza partine, zakodoetako dutxera. Han, igerian. Uretara salto egin nahi dut, igerian egin nahi dut, nire gorputza, nire, eskali nahi dut, ura seinatuko duen estrella. Zikzak, aingura bertan dira, baina olatrek aurrera bultzatzen haute, iparralde. Hitzek zentzurik ez duten, denbora baldorik ez duen, arrosak handatzen diren, eta aztua izango nahi zen, garari. Gero eta bortitzago, zaharra, oraindik, erotak, zikzak, zikzak. Denbora aurrera doa, iraganean ainguratua bagaude, zikzak, zikzak. Eta aztutakoekin batera, aztuak bihurtuko gara, hori. Zorionak, Aiora, zoragarria. Tik-tak, tak-tik. Ederki ba. Jarraituko dugu, bai, B mailako prosarekin eta 3 aipamen sari. Etorkizunaren ispilua, Martin Rua Urdangarin. Txalo bero bat. Zorionak, Martin, argazkia. Osondo. Zorionak. Eta hurrengoa, Duna Urteaga, gehi bat. Aupa, Duna. Zorionak, Duna. Bat gehi bat? Bi. Bi. Datorren urtean bi sari, edo 3 edo 4, Bai, hoxe, baietz. Zoriontasun faltsu bat sortu duzu nolabai. Denbora luze horretan, egoerari aurre egin ahal izateko, baina ez da erdiazka, ez da existitzen. Bizitzari amaiera eman ez dut ordea, zure sufrimendu guztiak altzerik izan da. Zure gaineko bera horretan, gau eta egun iribiltzana altzerri. Eta benditzea erabaki duzu. Baina ez hartzera ez aurrera berritu zara. Zer egin ezakizu? Hori da nire galdera. Ni ere ez aurrera ez aurrera geratzen naiz, eta ez dut betiko gehi bat izan nahi. Ederki ba, urrengo aipamen saria, Aizea Izagirrerentzat. Herriak bakarrik salbatzen du herria. Aizea, zorionak. Saria, bi musu, eta irakurriko aldi guzu. Bai, oso ondo, ederki. Zuk aukeratu. Oso luze alda. Bueno, zuk aukeratu, gehien gustatzen zaizun zatia. Beti pentsatu izan du nire bizitza sinplea zela. Nire arazorik handienak institutuko azterketak, anaia txikiarekin izandako borrokak eta denbora gehi pasatzen nolako mugikorrarekin gurasoekin nituen eztabaidak ziren. Valentziako autosume batean bizi ginen. Bizilagunok elkarra agurtzen genuen irugaian, baina bakoitzak bere bizitza bizten zuen. Ez genuen uste gu guztion bizitza gau bakar batean aldatuko zen. Egun arraroa zen, atxaldean zerua ilundu egin zen. Gaua
aurreratuko balitz bezala egin duten. Amak leihoak ondo izteko esan zigun, ekaitz gogorrak iragarri zituztela eta. Baina etxean inorez zegoen kezkatuta. Horrelako iragarkiak askotan izaten ziren eta ez zen ezer gertatzen. Denok bizi izan genituen euriteak lehenago eta albisteak dana bati buruz hitz egiten bazuten ere. Ez duen inoiz pentsatuko hain suntsitzeria izango zenik, euria hasi zenean beste dozenik. Ekaitzetan bestelakoa zen. Nire aitak Paiportako merkataritza guneko supermerkatu batean egiten zuen lan. Amari berandu baterako zela esateko deitu zion. Dena hasi dagoenean, esan zuen, baina handik gutxira gauzak aldatu egin ziren. Gaueko 10 inguruan euri jasaren ondorioz uraren maila bizkor igotzen hasi zen. Nire bihotik kaleak ibai erradoia bihurtzen ari zela ikusi nuen. Autoak, eduriontziak eta altzaileak uraren indarraren ondorioz nola eramaten zituen. Orduan, konturatu ginen zerbait ez doala ondo, ez zen larrialdietako alarma entzun. Ama mugikorra eskuan, zeratik inor ezin duen jendeari adiskoz abisatzen ulertzen saiatzen zen. Hau, kontrolpean zegoela esaten zuten, susurlatu zuen abordu. Bitartean, ura ataritik sartzen hasi zen, beste lagunok oihuka ari ziren. Batzuk ari zutena salbatzen saiatzen ziren, baina gehienak bere burua salbu jartzen ahalegintzen ziren. Kontatuzun gordina, baina ederki kontatu, aurrelakoak ere kontatu izaten dirata. Eskerrik asko. Bagoaz aurrera B mailako prosan, 3. saria, Martati, Urrezko Aria. Ba, Marta. Oso ondo, Marta, eta zuk irakurriko diguzu zatitxo bat? Ez ezokarri. Ba, argazkitxoa, irrifarrea eta saria zuretzat. Zorionak! Bigarren saria prosan, Satorbegi, Sudurroker, Ane Galparsoro. Txalo bero bat, Ane. Hemen txedago, Ane. Satorbegi, Sudurroker. Izenburu xelebrea gogoz gaude entzuteko, etzea animatuko? Ai! Ederki argazkia eta eskerrik asko, zorionak. Eta lehenengo saria Diana Alinarentzat, itxura han mamia. Txalo bero bat! Zorionak, Diana, eta zu kontatuko aldiguzu zer den itxura han mamiaren kontu hori, baina zertaz doa, asuntoa? Tinderreko elkarte bat, oida. Glups? Tinderreko harreman bat, Bai. Ba gogoz gaude entzuteko, ez animatzen ordea. Txalo bero bat.